Oroimen bilana zazu ardo beltzaren mugetan, galdu zintudan hoteleko izan artean. Hora, Inoa, jadena martxan duzue, bai animaliak, baita hainbat produktu ere, azale guzu pixka bat Berantzako azoka honetan, 3. azoka honetan, zer aurki dezakegun? Bueno, pixka bat denetarik, ez? Baina batez ere dauzkagu gure baratzetako produktuak, gure sagasti eta fruitu arboletako produktuak, ez? Fruituak eta bar. Babarrunak ere bai, Tolosako babarrunaren mendikan ere egiten da, eta asko ditugu baita bereak aurten, iaz baino gehiago, eta badaude granja pare bat hemen, nik uste esne produktzaileak edo haragi ekoizleak dienak, eta ekarri dituzte beraien abereak eta egia zen ikusgarri dago aurten. Jada, 3. urtea duzue, nola joan da evoluzionatzen? Bueno, batez ere evoluzioa joan da pixka bat parte hartzearen aldetik, ez? Jendearen parte hartzea gero eta nabarmenagoa da, eta gero eta festa giro gehiagoan egiten ari kalea. Ikusten dugu hemen zuratzen, belauntza, ganbela bete arrautza daukazuela kartela jarrita, berreskuratu nahian edo. Bai, nik umetatik entzun duan gauza bada ez, leaburu txalburu, ibarra piparra, eta belauntzan ganbela bete arrautza, izango du bere, esaldi horrek izango du bere jatorria edo ez dut ezagutzen, baina pixka bate hori berreskuratu nahi izan dugu, ez, aurten, eta txegin dugu ganbelatxo bat, eta arrautzak ere jarri ditugu, eta pixka bat aurtengo merkatuaren leloa hori da. Giro bikaina tokatu zaizue. Bai, aitzikirik ez dago, egia esan urte sasoen idarako primerakoa. Eta hemengo baserritarrek eta pozik hartuko dute horrelako azoka bat beraien gauzak erakusteko, ez? Bai, noski ez, azkenean beraien lanaren erakusteko modua da, ez? Eta etxetikan atera, eta nik baditut letxuak, eta nik baditut tazak, eta nik baditut intxaurrak, eta bai, azkenean errotasun puntu edo badu, ez? Herritarren artean erakutsi eta kanpotarrak etortzen badie, aire bai, ez? Eta beraien artean zeinek handiagoa zeinek hobeak ere izango dituzte, ez? Bueno, izango dituzte, behar bat ez dituzte gehiagik komentatuko, baina bai, norberarentzat gordeko dituzte bai uste horiek. Eta ze postu duzuela zu gogokoen edo gehien gustatzen zaizuna edo balduzu baten bat? Niri animaliek nola jarri dituzten aurten ikusgarria izan da, ez? Menditik ekarri dituzte gaur goizean goiz, eta horrek badu eskertzekoa da, parte hartu duten abeltzalei. Eta niri behintzat animaliak aurten bereziki gustatu zaizket, bai. Izan ere deneti dago, ez? Bai, denetari da. Joiarrak eta... Denak, bai. Arraza arraroak eta badaude, hauntz nanoak, ardizuri nanoak, oilar eta ate arraroak edo normalen ikusten ez dienak, badaude hemen kapritxoso batzuk. Eta gero daude esnebeiak, txalak, astoak, poniak, bai, izugarri, aurten pentsat alderdi horretik oso pozik. Baina azoka guztietan ezin da faltatu ez jana eta ez edan, zuek gero hori prestatu duzu, noski? Bai, badaude horretaz gain, gerturatzen denarentzat, Martintxo Kulturkiro elkarteak amaiketako bat prestatu du, eta gero badago beste gazte kuadria bate beraien pintxoak, tortillak eta xolomuak eta prestatuko dituztenak bertan, txorixoak, eta hori, jendeak amaiketako bat egin dezan, ona gerturatzen denak, behintzat merezi du, ez? Denborak urratu ez duen margoa bezala, ta zatoz negarrak landatzera, ta zatoz minas lagutzera. Balakizu bihotza ostu zitzaidala atzo iluntzea. Baldakizu